Euskal dantzetan oinarritutako ikuskizun bat izango da. Eta bueno, gaia azken finean, ba, bueno, bizitza tren bidai batekin konparatzen dugula. Tren bidaia geltoki asko dauka eta bizitza ere geltoki asko dauka. Eta orduan, ba, geltoki bakoitzutan jendia igotzen da zure bizitzan eta beste batzuk jaisten da. Eta bidaiari bakoitzak bere maleta eramaten du, eta bueno, ba, maleta hortan, ba, bakoitzak eramaten du bere gauza guztik, eta bueno, batzuk sekretuak, bestiak ez dakit zer, eta hor ikusten den historiatxo bat kontatzen dugu. Hasieratikan da bukaera arte, ba hori, hilo konduktore badago, bizitzarekin zerbait lotuta dagoelako, eta baita ere, ba, musika ematen digu bere puntu hori dena borobiltzeko. Dantza ere bizitzeko modu bat da, ez? Bai, hori da. Dantza da, ba, niretako bai behintzat. Eta, bueno, ba, horrekin hortaz oinarrituta, ba, bueno, hau atera dago azkenengo ikuskizuna, geltokia, eta hau da. Hau da emaitza. Zure kasuan etxean jokatuko duzu. Nolako momentua dira hasierako hauek? Buf, ba, egia esan gaur bereziki urduri nago bai. Gogoz, ba, ezagunak hemen izango ia, lagunak, familia, eta azkenen, ba, hoxe, ba, indako lan guzti hori azkenen ikustarazi nahi zu, ez, eta urduri baino gogoz. Lan gogorra izan da zaila orain arte egin behar izan duzuena. Batez ere igual sorkuntza momentua, ez da? Oain ja emanaldi batzuk eta egin da gero lasaiago gaude, asko gustatzen zaigu guri ere emanaldi hau, eta nahiko komodo gaude. Baina sorkuntza garaian bai, ba, ordu asko, tentsio asko, batez ere ba, estrenoa bei da eta, bai, ja eguna gainea iristen hastean heinen, baina oain nik uste gaudela puntu baten ba, disfrutatzen ari gana. Zuen artean ere garrantzitsua izango da ongi ulertzea, ez? Bai. Giroak asko egiteu, eta eskerrak alde hortatik behintzat, ba, oso giro polita daukau, bai, zuzendariakin eta dantzarin artean ere bai, eta bai, azkenen ba, konfiantza hori eukitzea eta lasaitasun hori, bai, beti da garrantzitsua. Oso ondo gogorra izan delako, baina oso ondo eraman gea. Eta bueno, azken finean dantzari bakoitzak atera du, berak barruan dakan guztia atera du, eta gaur emaitza hori da. Bakoitzaren lana da, azken finean, nik borobildua gutxi oro, bero dena gorre antolatzen, baina bakoitzaren lana da, orduan emaitza oso polita gelditu da.